EAeko Auzitegi Nagusiak Euskal Enplegu Publikoaren legeak Espainiako Konstituzioa betetzen ote duen ziurtatzeko galde egingo dio Espainiako Konstituzio Auzitegiari. 2024an dekretua plazaratu zuen Eusko Jaurlaritzak erakunde eta administrazio publikoan euskararen erabilera normalizatzeko helburuarekin. Horren aurka, bi helegite aurkeztu dituzte, bat Alderdi Popularrak eta bestea Voxek. Helegite horiek ebazteko prozesua irekita du Auzitegiak eta erabakia hartu aurretik kontsulta luzatu dio aipaturiko epaitegiari. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aurretiko erretiro hartutako irakasleek kalte ordainak desblokeatzeko exijitu diote Eusko Jaurlaritzari. Ostiral honetan gauzatu du elkarretaratzea Gasteizko Legebiltzarraren aurrean adostuz plataformak. EAeko irakasle jubilatuez osaturiko taldeak hain zuzen. Bertan, aurrekontuen legean 220 milioi euroko kalte ordainen ordainketaren aurka egiteko eskatu diote bai EH Bildu eta baita PSeri ere. Alderdiek aurkeztu dizkiete jada 2026ko aurrekontuei osoko zuzenketak eta bai Sumar eta baita Alderdi Popularrak ere ordainketa honen blokeoa bertan behera uzteko proposamena luzatu dute. Abian da dagoeneko Durangoko azokaren 60. edizioa. Landako guneak ostiral goiz honetan ireki ditu ateak eta datozen 4 egunetan euskal musika eta literaturaren ardatz izango da. 285 erakusmai dira urtengoan eta 1000 kultur berrikuntzatik gora izango dira salmentan eta ikusgai. 2025 honetan gainera, 2 gune berri inauguratuko ditu kulturaren jaialdiak. Belbagailua, podcasten plaza izango dena eta tartea arte ederrei eskainitako espazioa. Aurtengoan halaber, 11 erakusmai propioa izango du. Barrenkale 27an egin ahalko diguzue bisita. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 5eko albistegira. 2023an Gasteizen 16 urteko adingabe bati erasotu izana egotzi zioten bi udaltzaingori. Jazo berri da gertakari horren inguruko epaiketa eta akusazioak urtebeteko kartzela zigorra eta 10 urtetan desgaituak izan daitezela eskatu du bientzat. Duela 2 urte gertatu zen erasoa eta astearte honetan eginda epaiketa. Akusazio partikularrak 10 urteko inhabilitazioa eskatu du eta fiskaltzak 2 urtekoa. Biek ordea bat egiten dute urtebeteko espetxe zigor eskaerarekin. Gertakariak 2023ko martxoan izan ziren. Aimar patinete elektrikoan zijoan Gasteizko Zabaltza auzoan eta zebrabidea gurutzatzen ari zela udaltzainek gelditzeko agindu ziotela azaldu zuten gurasoek. Mutilak ez zien kasuekin izunaren beldur eta udaltzainek lurrera botata geldiarazi zuten, hankan eta aurpegian jotzen aritu zirela salatuta. Gurasoek berehala jarri zuten salaketa, Aimarrek sudurtrenkada hautsita zuela nabarmenduz. Astearteko epaiketan udaltzaingoen hainbat testigantza zalantzan geratu dira gertaerak bere etxetik grabatu zituen lekuko baten bideoagatik. Kasua une honetan epaia jasotzeko zain dago eta bi udaltzainen etorkizun judiziala ere horren baitan egongo da. Polizia baina gehiago izan dira ostegun honetan Donostiako Martuten auzoan Agustindarren Institutu Zaharra usteko asmoz. Etxerik gabeko pertsonak zeuden bertan bizitzen orain arte eta haiekin lan egiten duten elkarteek Espainiako poliziaren operatiboa deitoratu dute. 111 pertsona kaleratu dituzte Donostiako Martuteneko eskola zaharretik. Azken urteetan hainbat gazte imigrantek eraikin horretan aurkitu zuten babesa Donostiako kaleetan bizitzeko aukeraren aurrean. Gehienek beren borondatez utzi dute eraikina handik botatzeko mehatxuaren aurrean. Dena den polizia operazio zabala antolatu zuten geratzen ziren gutxi horiek kanporatzeko. Ertzaintzaren 15 furgoneta, Espainiako poliziaren 4 auto, anbulantzia bat eta Donostiako udaltzaingoa, 100 gora polizia zeuden. 9 lagun identifikatu zituzten, nahiz eta geroago 5 joaten utzi, Espainiako poliziak 4 pertsona eraman zituen. Behin eskola zaharra hustuta udalak erdiak La Sirena aterpetxean kokatu ditu, noiz arte egon ahalko diren zehaztu ezarren. Helburutzat omen dute horiek gizarteratzen laguntzea. Zaurgarritasun egoeran dauden pertsona horiei laguntzeko eta babesa eskaintzeko Harrera Sareko ordezkariak Martutenera joan ziren. Egoera ikusita eskola zaharrean lo egiten zuten pertsona guztiak hartzeko eskatu dute.
Harrera saretik argitu dutenez eskola zaharrean bizi ziren pertsona batzuei oso berandu eman zieten La Sirenaren bizitoki baliabidea, eta mugimendu sozialetako voluntarioen bidez egin zen lekualdaketa guztia, euripean. Beste batzuk ere aterpetxera joan ziren, baina kanpoan utzi omen zituzten. Donostian kalean bizi dira 500 lagun baino gehiago. Harrera sareak dio atzerritarren legeak egoera horretan gutxienez 2 urtez bizitzera behartzen dituela, etxe bizitzarik, lan baimenik eta diru sarrerarik gabe. Martuteneko eskola Donostiako espazio estali bakarrenetakoa zen. Harrera sarearen arabera inorkan bizitza aukeratuko ez zukeen arren, espazioa garbitu eta egokitu zituzten duinagoak izan zitezen, beren etxe bihurtu nahian. Batzuek 2 urte baino gehiago zeramatzaten bertan. Orain batzuk La Siren aterpetxean dauden arren Donostian kalegorrian dauden gainontzeko 400 pertsona gogoratu ditu Harrerak, eta bitartekoa jartzen jarraitzeko eta guztia koordinazio handiagoarekin egiteko eskatu dute. Egoera salatzeko ostegun arratsaldean egiako epaitegietatik abiatuta manifestazioa egin zuten inorrez kale egoeran lelopean. Ateak ireki ditu dagoeneko Durangoko azokaren 60. edizioak. Landako gunea da urten ere, kulturaren jaialdiaren erdigune eta ara bertaratu da urtengoan ere 11. Durangoko azokak ireki ditu ateak 60. aldiz eta urteroko moduan lehenengo egunean ikasleek hartu dute landako gunea, ikasle goiz antolatu duelako Durangoko azokak eta bertan ikasleentzako hainbat ekintza egongo dira. Gu, Beñat, Gaztelurrutiarekin egon gara, bera Gerediaga elkarteko koordinatzailea da. Azoka zabaldu berritan, Beñat Gaztelurrutiarekin egin dugu hitzordua hemen landako gunean, Beñat Gaztelurrutia zen moduz. Oso ondo. Gerediaga elkarteko koordinatzailea, iritsi da 60. ere bai? Bai, etorri da bai. 6 hamarkada dira, erraz esaten da, eta geuri tokatu zaigu 60. hemen egotea, eta ardura horretatik ari gara azoka antolatzen. Eta urten kultur jaialdi bilakatuta edo, zer dela eta aldaketa hori? Aldaketa hori esango nuke joan den hamarkada eta pikuan eman da datorrela, ezta? 50 urte bete zituenean hasieran Euskal Liburu eta Disko azoka zenak, Durangoko azoka izena hartu zuen hain zuzen ere, kulturaren disiplina gehiago barneatzen zituelako, ordurako liburuak eta musika baino. Eta harrezkero gehiago gehitzen joan dira, eta gu konsideratzen dugu honezkero jaialdi bat dela, kulturaren jaialdi bat dela, bidea ematen duena, geure kultur identitatea gozatzeko eta inkluso garatzeko. Eta horregatik kulturaren jaialdi izena eman diogu gure buruari. Eta urten berrikuntzak ere bai tartean podcastetarako tarte bat ere bai? Bai, Gune Berri 2 izendatu eta sortu ditugu, bata berbagailoa da, podcastei zuzendutakoa. Eta gonbidapenez Euskal Herrietan, honezke hoia egiten dabiltzan 12 podcast etorriko dira, bideo podcastak izango dira, bertan grabatuko dira, eta azokan aurkeztuko diren lan batzuen inguruko podcastak izango dira. Eta bigarren gunea atartea da, hau ere berria da, arte ederrei edo eskainitako gunea da, kasu honetan ilustratzailei egin diegu tokia, ilustratzaileen erakusketa batekin eta haien lanen aurkezpen eta solasaldiekin, eta gune horrek ere bere bidea egitea espero dugu datozen urteetan. Ikusten dugu ikasle bete dela gaur landako gunea ikasle goiza delako, gero eta arrakastatsuagoa da Beñat. Ikasle goiza beti izaten da arrakastatsua, ikasleek guk badakigu azokari buruz egin ditugun ikerketak hala esaten digutelako, Euskal Herrian azokarekin lehenengo harremana ikastetxeen bidez izan dutela gehienek, edo etxekoekin. Eta hori da ikastetxeek beti erakutsi dutelako konpromiso hori eta etorri nahi hori. Agian azken urteetan, ikastetxe gehiago apuntatzen dira, baina arrakasta betikoa dela esango nuke. Ez dakitaturik dekugun zenbat ikasle etorri diren gaur Durangora? Ez dago jakiterik, ze guk izen emate bat zabaltzen dugu, hemen ikusten dituzuena hauentzako, gunez, solasaldi, tailer eta saioak antolatzen ditugulako, horietan 1000 bat entzat lekua egiten dugu, beste guztientzat ez daukago lekurik, orduan azoka bizitatzen dute, baina izen emateetan bakarrik kalkulatzen dugu 12.000 ikaslek izena eman dutela, baina gero izena eman ez dutenak ere etortzen dira, eta ez dago jakiterik. Galeto barri zute, Beñat, atzo agertu zirelako pintada fasistak Durangon, eta noski salatu egin dituzue. Bai, agertu ziren pinta naziak konkretuki agertu ziren, horietako batzuk gainera Durangoko azokaren
ploterren eta ikurren gainean, eta bueno, salatu egin genuen esanez 60 urtean hemen gaudela, hemen egoteko asmoa daukagula eta jendeari gomita egin diogu datozela kulturaren jaialdira eta aniztasunaren alde kulturaz gozatzera. Amaitzen joteko bainat, zer ez duzu galduko? Zer ez dudan galduko? Ez ditut galduko elkarrizketak. Hainbat zarete, etorri zaretena, jakin nahian eta galdetzen, eta oso eskertuta gaude, daukan sona mediatikoarekin edo, euskal kulturgintza erdigunean jartzen delako. Eta gero, hainbat ekitaldi ditugu, importanteena seguruenik gaur arratsalde izango duen inaugurazio ekitaldia, guretzako aurten berezik izango delako, Izaskun Eliakuria, gure lankidea, uztailean galdu genuen, aurten gaur hemen beharko luke gurekin hau antolatzen, ez daukagu eta gure omenduko dugu eta unkigarri izatea espero. Eta guri laguntza bide bat ez egoten zan ere? Kazetarioi laguntza egoten zan? Bai, bera prentsa arduraduna zen, eta kazetariekin hartu emanean pasatzen zuen azoka osoa, ezagutuko zenuten, badakizue, zein lankarga hartzen zuen, zein emana zen, eta falta handia daukagu eta gaur omenaldi eskainiko diogu. Baina Gaztelu Urrutia animo, datozen egunetan eta izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Denetari pixka bat informazio moduan. Eta nola animatuko ditugu Durangora datozenak 11ko estanera etortzeko? Datozela, ezagutu dezatela 11 egiten dugun ekarpena Euskal Herrian, eta noski, zozketetan parte hartu nahi duenak ere, hementxe izango du bere datuak emateko momentua, eta parte hartzeko aukerare. Hortxe 11ko estana aurten Durangoko azokan, asteburuan zehar egongo dira 11ko lankideak estanean, beraz gerturatu eta ezagutu 11 zuek ere bai. ETS taldeak disko berriak kaleratu du gaur Konkista izenpean. Arabar taldearen proiektu berriak argia ikustearen atarian, Inigo Etxezarreta abeslariarekin hitz egiteko aukera izan du 11ak. Lazarraga Kultur Elkarteak kudeatzen duen Izaskun Arrue kulturgunean bildu gara gaur ETS-eko Inigo Etxezarretarekin. Kaixo Inigo, zer moduz? Kaixo, ongi, pizkatxo bat lasaiago. Azken hilabeteak konposatzen egon ostean, diskoa kaleratu denez, lasaiago. 3 urte igaro dira aurreko diska kaleratu zenutenetik? Zelakoa izan da, nolakoa izan da prozesua, sortze prozesua? Ikusi, azken 3 urte pasa dira, baina azkenen lehenengo biak egon ginen murgilduta hori pare bat biretan, kontzertuekin, gero 20. urte horrena antolatzen, eta egia esan sortze prozesua aurten eman da, 2025. urtean, nahiko, esango nuke, nahiko azkar, igual azkenengo 2 urteak gordetzen egon gara, bizipenak, emozioak eta egia esan nahiko azkar atera da diskoa, urtebeteko lana izan da. Nahiko intentsoa eta hori eta batez ere herrian eman den prozesu bat izan da gure herrian Jekoran.
Ez dakit datorkizun burura prozesu honetan eman den gertakari bereziren bat edo diskaren sortze horretan? Eske, diskoa Jekoran sortu da, baina bi ekoizleekin adibidez egin dugu lan, Valentziako bat eta Kolonbiako bat. Eta Kolonbiako ekoizlea bizi da Miamin. Eta orduan egin bizita bat, egon nintzen 5 egun berarekinan, eta azkenean konkista diskoa bizitzako kontrastei buruz hitz egiten den disko bat da, eta azkenean sortze prozesu horretan ere kontraste handia egon da, pentsa Arabako Berlon biztanleko herri batean sortutako disko bat, eta gero ekoiztu da, edo zati bat ekoiztu da Miamin adibidez, ez? Eta kuriosoa da nola ikusten gaituzten kanpotik, ze ikuspegi daukaten Euskal Herritik eta imaginatu Kolonbiako ekoizle batek, ez? Orduan, kurioso izan da hori sortzea kanpoko ekoizle batekin lehenengo aldiz kantu batzuk, ez? Esan duzun bezala, konkista du izena, zer nahi duzue islatu hitz horrekin? Alde batetik, konkistak hori bizitzako kontrasti buruz hitz egiten duen disko bat da, barne kaos emozional batetik sortutako disko bat, eta pixkat islatu nahi duena gizartea ere kontraesan ez beteta dagoela eta kontraste ez beteta dagoela, ez? Eta kontraste horretan, emozio mingarriak lehenengo aldiz ere ETS-ek saleratzen ditu disko honetan, ez? Abesti gogorrak ere badaude, eta nolabait ere bizitza ulertzeko eta kontrastbetetako bizitza ulertzeko ere zuk zeure burua ulertu behar duzu, ez? Eta konkista hitza gustatu zitzaigun, zen konkista beti erabiltzen dugu gerra ekintza bat bezala edo kanpora begira, eta uste dugu nolabait barrura begira ere egin aldela, eta maitasun ekintza bat izan daitekela zeure buruarekin barne konkista bat. Orduan, hori, pixkatxo bat, kontrastez betetako bizitza ulertzeko, uste dut lehenengo zuk zeure burua edo bere ganatu behar duzula, ez? Olako zer. 11 kanta ditu diskak, guztiek izango dutela historia berezi bat atzean, ez dakit alde guztun kontatu kantaren batean? Bai, azkenen alde batetik emozio positiboagoak edo azkenen bizitza erretratatzen duen disko bat da, ez? Eta kasu honetan muturrak ere edo muturretan ere sartzen den disko bat da, ez? Alde batetik emozio positiboei buruz hitz egitean, ere pasiozko kantu batzuk badaude, tentazioari buruz hitz egiten duen kantu bat ere badago, batxata bat dago. Musika estilo aldetik ere aldaketa asko dago, zeren dira 11 kantu, 11 musika estilo eta 11 emozio atzean, ez? Eta orduan hori batzuk pasioa, tentazioari buruz hitz egiten dutenak, beste batzuk ziurgabetasunari buruz, incertidumbrea, beste batzuk adibidez askatzeko beharrari buruz, despedida bati buruz, eta orain zer kantuak gelditzeko eskara bat da ere. Esango nuke, lehenengo aldiz, bizitza osoa erretratatzen duen disko bat dela, ETS-en disko bat. Orduan, batez ere hori kontraste handiko disko bat eta 11, gainera 11 literal, 11 kantu, 11 musika mota eta 11 estilo. Modu baten bestean etapa berri baten hasiera markatzen dugu diskak. Bai, noski ez. ETS-ek, etapa garrantzitsu bat ireki zen ETS-en 2018 urtean, 2005-etik 2018-eraino horregon ginen oso lotuta estilo batekin, eta hortik aurrera sentitu dugu, taldeak ematen zigula aukera erronkak betetzeko, musika estilo berriak lantzeko, sortzeko, eta ni adibidez 20 urte eta gero motibatzen nagoena, proiektuen motibatzen nagoena da, hori, adibidez, batxata bat nahi dugu zergatik ez dugu, edo afrobeat bat, edo pop folk bat, edo orain justo diskoan abesti rockero bat, aspaldiko partez egiten ez genuena, eta uste dut, ETS-ek momentu honetan onartzen duela eta jendeak ulertzen duela, ere behin da berriz gauza berriak frogatzeko proiektu bat dela, eta niretzat, bizitzako etapa berri bat ere ireki zait disko honekin, eta uste dut ETS-en ere dagoen momentuarekin inoiz baino ez dakit ausarten den disko bat ere badela, ez, konkista. Diska bera kaleratu aurretik igande honetan Gasteizen bertan egin duzue ekitaldi berezi bat eta jendeari eman diozue aukera diska atera aurretik kantak entzuteko. Bai, berez kontzeptua ditzen da listening partia, ez? Eta normalean egiten da guk aurreko diskoan egin genuen 50 pertsonentzako, eta kasu honetan ikusten nahi eginen nola kanpoan ere olako ekitaldiak ere
formatu handian egin zitezkela eta bueno, estatu mailan jende gutxik egin du eta esan nuen, jo, zergatik ez gara saiatzen, ez? Orduan, berez aurreko igandekoa izan zen esperientzi moduko bat, ez? Diskoa jarri, 8.000 pertsonekin, ikusentzunezkoak ikusi, kasu honetan abesti bakoitzak ere bideo bat dauka, eta horrek erraztu zigun asko ere aurkezpena, eta gero zuzenekoan pare bat kantu jo genituen. Esango nuke emanaldi berezi bat izan zela, ez zela kontzertu bat izan, baina horrek eman zigun aukera ere jendearekin egoteko beste modu bat, ez. Nolako izan zen jendearen harrera? Bueno, ona, azkenen bertako publikoa izan zen gure komunitateko publikoa, ez. Hor baditugu hainbat pertsona badekigunak oso zaleak direla eta horiei eskaini genien sarrerak atera baino lehen eta bukatu ziren. Orduan, imaginatzen genuen egoera, ambiente ona izan behar zala, baina igande batzean zen, esan dute jendea ere familia asko, jendea lasai etorri izan, eta pixkatxo bat denetatik egon zen, ez? Abesti lasaietan neustez jendea unkitu zela, eta gero abesti martxosoenetan ere jendea altxatu zen, eta, bueno, izan zen bitxia, izan zen desberdina. Errepikatzeko modukoa? Ez dakit, karo, hau egin genuen ere zer berritzaia zelako, eta interesatzen zitzaigulako, zer desberdina egitea. Errepikatzeko modukoa bai, baina ikusi behar dugu hemendik ETS-en urrengo disko bat baldin badago ze puntutan gauden ere, edo ze goeratan. Ostiralean ja diskak argia ikusiko du, jendeak ja izango du aukera erosteko, ze espero duzue? Ez dakit, badakit ETS dagoela, inoiz baino punturik onenean, baina aldi beran ere beti dago ez dakit ez jakintasun bat, ez? Esan bezala, esango nuke disko nahiko desberdina dela eta pixkat arriskoa badaukala, ez? Hainbeste musika estilo proiektu batean sartzean normalean gaur egun diskoak izaten dira kontzeptu bati heltzen diote, soinu identitate oso konkretu bati eta gu gara beste bide batetik, ez? 11 musika estilo justo kontrakoa, kontraste eta bizitzen kontrastea modu horretan islatu nahi izan dugu. Orduan, sentitzen dut jendeak izango duela asko gustatuko zaion kantu bat, bi ez dakit guztiak zeren oso desberdinak euren artean, ez? Eta depende ze egoeratan zauden, seguro sartuko zaizula bat beste bat baino hobe, batez ere oso desberdinak direlako. Uste duzu jendeak ulertuko duela zuek islatu nahi izan duzuen kontzeptu hori? Saiatzen ari gara saltzen. Jendeak, ere ulertu behar dugu gaur egun jendeak ez duela orokorrean goitik bera disko bat entzuten, ez? Eta besteekin gelditzen da, gordetzen ditu euren playlistetan. Baina niari naiz saiatzen azaltzen zergatik 11 musika estilo, zergatik hola hain eklektikoa den proiektu bat, ez? Sentitzen dut igandean jendeak ulertu zuela eta sentitzen dute, behintzat jaso izan ditugun mezuengatik jendeari gustatuko zaiola, baina ez dakit, ni lagundu ditu, azken urtean disko hau nahiko terapeutikoa izan da, nire bizitzan, eta kasu honetan sentitu dut, nire bizitzeko diskori pertsonela dela, eta niri behintzat lagundu dit horrek. Orduan, hemendik aurrera, jendea gustatzen baldin bazaio, ongi, bestela, behintzat ni gustora gelditu naiz. Aurrera begira, ez dakit daukazuen beste ideiaren bat buruan, kontzerturen bat, ez dakit aldi guzun kontatu? Disko bakarrik Madrilen da Bartzelona aurkeztuko da. Aurreko urtean martxoan, 20. urte erronean, iragarri genituen bi kontzertu, Madrid da Bartzelona formatu handian, eta proposatu genion jendeari bidai kolektibo bat egitea, jendeak erantzun zuen, baina jendeak ez zekien kontzertu horiek ere disko berri honen aurkezpen kontzertuak izango zirela. Hau da, hemen ez ditugu Euskal Herrian aretoak egingo, ez dugu aurkezpen kontzertuak emango. Zergatik, eman nahi dugulako garrantzia bi kontzertu horiei, eta sentitzen dugulako ere aukera bat dagoela 20 urte eta gero, ETSek bere musika zabaltzeko eta euskal kultura, euskal identitatea, nortasuna, tradizioa biltzen duen emanaldi potente bat planteatza kanpoan. Orduan, interesgarri ikusi genuen idei hori eta horrekin goaz, Madrid da Barcelona. Gure aldetik hau izango litzateke guztia, ez dakit nahi duzun beste ezer gehitu? Gogoekin gaudela, kontzertu horiek emateko 4 hilabete ditugu prestatzeko, eta hori Madrilekoak sarrera tita batean agortu ziren eta Bartzelonan batzuk gelditzen direla. Animatu jendeari
bidai kolektibo bat egitera. Vale, eskerrik Eskerrik asko asko. gurekin egoteagatik. Zuri, eskerrik asko. Ni esker. Gaurkoan nola ez, ETS-ren azken diskoko abesti batekin amaituko dugu albistegia, eutsi eskutik abestiarekin hain zuzen ere. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Asteartean izango gara berriro bueltan, mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona pasa. Badakitetzela izan nire errua, baina zama eraman dut beti. Barkatu lertu ez bazintudan, barkatu berandu helduan nintz. Berriro elkartu nahi dut zurekin, historioa gogoratu hitzez hitz. Herrian jolastu irribarre egin, lehen aldia bezala balitz. Ezinezko ipuin baten bian nahi gara, apurtu zirenak barrutik, nire ametxetara hurbiltzen bazara, eutsi eskutik. Biok lo egiten genuen logela berdin dago, bion argazki bera hartu haiek oran udan zenbat maite zintudan. Azken urtean ez dut jakin nola egin aurrera, bakarrik sentitu naiz ta burua daukatzuan, zenbat maite zaitudan. Berriro elkartu nahi dut zurekin, historioa gogoratu hitzez hitz. Herrian jolastu irribarre egin, lehen aldia bezala balitz. Ezinezko ipuin baten bian nahi gara, apurtu zirenak barrutik, nire ametxetara hurbiltzen bazara, eutsi eskutik.